Zelan egon partidua? Oso ondo, bai, baina galdu dugu hori da arrazoia. Oso ondo, baina galdu dugu. Gaur atezain bezala jolastu duzue, nola sentitu zarete? Oso ondo, baina gol batzuk sartu digute. Niri eske minutuan. Horrengo batean ere jartzeko gogoekin? Ez. Niretzat bai, porque horrela divertigarria da. Zertan uste duzu hobetu dezakezuela aurrengo partidurako begira? Korrika egiten pizkat eta ere paseak egiten. Atezaina hobeto izaten. Horretarako, aste honetan zehar entrenamenduak dituzu, ezta? Segunetan entrenatzen duzue? Aste artean eta astiraretan.